Kaixo, Mungiarra. Mungia ez da irla edo uarte bat, eta zelan ez, COVID-19 dela eta mundu mailan bizitzen ari garan egorak gure herrian bere eragina dauka. Azken asteotan ikusi dugu zelan PCR kasu batzuk gorantza egin dabe, Bizkaiko egoera orokorraren parean. Oraingoan, gure herriko taberna bategaz lotuta dagozan COVID-19 kasu batzuk agertu dira. Beste kasu batzuetan lez, osasun sailak ezarritako protokolo guztiak jarraitzen ari dira lehenengo momentutik. Eta hori da, hurrengo egunetan bere egin behar dugune. Hau da, osasun sailak dinona. Beraz, abuztuaren 21 eta 26. egunen bitartean, Goieta tabernan egon bazara, deitu zure osasun zentrora edo 900 20 30 50 telefonora. Eta berton esango duzue zer egin behar duzun. Oso importantea da hau betetzea. Kasu honetan, espreski eskertu gura dut, tabernako jabea eta langileen jarrera argia eta arduratsua. Eta aldi berean, osasun zerbitzuetako arduradun eta profesionalak egiten dabizan beharra. Birus honek dakarren zalantza egoerara adaptatu beharra daukagu. Oraindik denbora asko beharko dugu guztioneri buelta emoteko. Beraz, lasaitasuna, egokitzeko jarrera positiboa eta bakotxak egin deiela aldaban guztia egoera honetatik ahalik eta arinen urtetako. Ez ahaztu, maskaria erabili, distantzia mantendu eta eskuak sarritan garbitu. Guztion artean lortuko dugu. Eskerrik asko.